Arratsaldeon ikusle zer modu zongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 28 ditu, ortzeguna da eta astera goaz titular nagusiekin. Euskararen foru dekretuaren testu berria onartu du Nafarroako gobernuak. Maria Txibite berriro aurkeztuko da PSN-eko idazkari nagusi izateko. Arantzadik eta Ezkerra kontsentsu bidez erabakiak hartzeko eskatu diote Iruñako udalari. Pio 12. etorbidearen plana onartu du Iruñako udalak. Zizur zendeak euremu ez euskaldunera pasatzeko eskariaren harira arartekoak zalantzen jarri du eta atzera pausoak ez emateko aholkatu du. Azken hitza Nafarroako parlamentuarena da. Iruñeko udalaren bizikletak uzteko zerbitzua bertan bera utzi du udalak enpresak arazo teknikoak izan dituelako. Hezkuntza departamentuak aniztasunaren trataera lantzeko plan estrategikoaren zirriborroa aurkeztu dio Eskola Kontseiluari. 10,4 milioi bideratuko dituzte garuneko paralisia edo desgaitasun asko dituzten pertsonen egoitza arretarako. Dena prest Iruña Rokerako SA, Larraiz, Esian, Gatillazo eta Zo taldeak egongo dira besteak beste maiatzaren 26an eta 27an Iruñan. Ortzegur honetako albisteekin hasteko euskararen foru dekretuaren testu berria onartu du Nafarroako gobernuak. Ana Oiok esan du xedea hizkuntza eskubideak arautu eta bermatzea dela. Orain, Nafarroako Kontseiluaren onespena baizik ez da falta. Beste langa bat gainditu du Nafarroako administrazioan euskara arautzeko dekretuak. Ekarpenak egiteko epea bukatuta eta hainbat erakunderen oniritzia jaso ostean, Nafarroako gobernuak behin-behineko oniritzia eman zion atzo proposamenari. Nafarroako Kontseilura igorri dute orain organo horrek txostena egin dezan, baina tramite hori igarota behin betiko onartu eta indarrean jarriko dute. 2003 urtean UPNren gobernuak onartutako dekretu murriztatzailea ordezkatuko du arau berriak, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilari Ana Oioren esanetan. Administrazioarekiko harremanetan, herritarrek euskara erabiltzeko duten eskubidea arautu eta bermatu nahi dutela nabarmendu zuen Oiok atzoko gobernu kontseiluaren ostean. Argi utzi zuen halaber, badagoela horren beharra. Gaur egun, 16.413 langile ditu Nafarroako administrazioak eta horietatik 158 soilik eskatzen dute euskarazko arreta. Hezkuntza departamentuak kenduta, lantalde osoaren 0,9. Datu gehiago eman ditu, kultura departamentuan diren 379 langile publikoetatik 2 baino ez dira euskaldunak. Turismo eta ogasun departamentuetan ez dago euskarazko postu bakar bat ere, eta Nafarroako ospitaleguneko 6.142 lanpostuen artean euskara eskakizuna da erizain postu bakar batean. Urteetako bazterketa konpontzen hasteko dekretu berriak eragin zuzena izanen du administrazioaren komunikazioan lan deialdi publikoetan, baina baita egungo lantaldean ere, izan ere, Oiok azaldu duenez, neurrietako bat izango da gaur egun jardunean diren langile elebidunak arreta postuetan jartzea zerbitzu eraginkorrago bat eskaintze aldera. Gobernuak emandako datuen arabera 3.500 funtzionario baino gehiago euskaldundu dira azken urteetan Nafarroako gobernuaren euskaltegian eta 1.000 baino gehiago lortu dute B2 edo C1 gaitasun tituluak. Etorkizuneko lan eskaintza publikoei dagokionez, departamentu bakoitzak zehaztu beharko du elebiko lanpostuak zeintzuk diren besteak beste, herritarrekiko arreta zuzenean oinarritutakoak eta ahoz eta idatziz informazio eman behar dutenenak lehenetsiko dituzte. Euskararen dekretuaren lehen zirriborroa aurkeztu zenetik askotarikoak izan dira erreakzioak. Euskararen dekretuak askotariko erreakzioak eragin ditu iragan urtarrilean Ana Oiok eta Euskara Bideko zuzendari den Mikel Arregik lehen zirriborroa aurkeztu zutenetik. UPNek, PSNek eta PPek berehala aipatu zuten inposizioa. Dekretu berriak funtzionario erdaldunele bakarrak baztertu eta herritar gehienak administraziotik at utziko dituela iritzita. EH Bildu taldeak esaterako dekretuaren balorazio gazigozua egin du. David Anau parlamentariak urrats sendoak eta argiak eskatu ditu. Euskalgintzak begi kritikoz aztertu du dekretuaren zirriborroa. Arauaren aurrera pausoak txalotu bai, baina gabezia ugari dituela nabarmenduta beste
besteak beste, idazketaren ausardia falta kritikatu du kontseiluak prozesuaren hasieratik beretik, eta salatu du administrazio publikoei bete beharrak ezarri beharrean euskara erabiltzeko aukera soilik ematen diela. Horren ondorioz, udalen, toki entitateen eta beste administrazioen borondatearen menpe geldituko dira euskal hiztunen eskubide asko, bereziki eremu mistoan eta ez euskaldunean. Euskaltzaindiaren aburuz ere, dekretu berria ez da foru komunitateak euskararen garapenerako, normalizaziorako eta etorkizunerako behar duen tresnarik egokiena, baina onartu du urrats berriak egiten hasteko baliagarria izaten aldela. Nafarroako parlamentuak 1986ko euskararen legea aldatzeko erabaki hartzen ez duen bitartean. Kritikak onartu ditu Oiok, baina dekretuare eginiko aldaketak teknikoak direla uste du. Maria Txibite berriro aurkeztuko da PSN-ren idazkari nagusi izateko. PSN-ren primarioak hurrengo uztailaren 16an egingo lirateke. Maria Txibite PSN-ko idazkari nagusi izateko aurkeztuko da berriz ere. Maria Txibitek berak adierazi du ilusioa eta gogoa dituela eta hobetu egin nahi duela orain arte egindakoa, militantzia ahaldundu bat edukitzeko. Erabakitzeke dituzte behin betiko egutegiak eta hautagaitzak. PSN-ren primarioak uztailaren 16an egingo lirateke. Kongresua uztailaren 29an egitea nahi dute. PSN-ko batzorde exekutiboaren bilera zuten atzo Iruñean eta iluntzen jakinarazi zuen ohar baten bidez Txibite berriro aurkeztuko dela. Arantzadik eta Ezkerra kontsentsu bidez erabakiak hartzeko eskatu diote Iruñeko udalari. Jendartearen eskakizunen neurrira egoteko eskatu diote Arantzadik eta Ezkerrak Iruñeko udalari. Horretarako aldaketarako 5 neurri proposatu dituzte. 1. Etxe bizitza eta kaleratzen kontrako politika garatzea eta horren barruan tasak ezartzea bankuen etxe bizitza hutsei. 2. Bazterketa sozialaren kontrako formakuntza, zentro soziolaborala sortzea. 3. Aberastasuna banatzea, udal zerga eta tasetan progresibitatea berrikusiz. 4. Kudeaketen kontratazioa eta eraginkortasuna hobetzea, eta 5. Auzoetarako eta hirirako planak egitea, zerbitzuak eta eskaintza publikoa homogenizatuz. Epe jakin batean bete beharreko neurria dira horiek, izan ere, Ezkerreko zinegotzi Edurne Eginoren hitzetan, herritarrek ezin dute etengabe aldaketak eman daitezen zain egon. Ildo beretik jo du Arantzadiko Laura Berrok, eta herritarrek aldaketak gehiago eskatzen dituztela defendatu du. Gobernu krisia zegoela salatu zuten bi alderdi hauek pasaden maiatzaren 10ean, gaur hala ere, aldaketarekin konprometituta daudela berretsi dute. Orain, hausnarketarako garaia dela esan dute bi zinegotziek. Atzo izan zuten bilera EH Bildurekin eta Geroa Bairekin, eta 5 puntu horiek aurkezteaz gaindi, 3 hilabetetik behin akordio programatikoari begirako biltzea eskatu zieten. Eta Arantzadi, Ezkerra eta EH Bilduren artean liskarra sortu duen Pio 12. etorbidearen plana onartu du Iruñako udalak. Pio 12. Iruñak duen etorbidea handienetako bat da, ospitaletara eta Nafarroako Unibertsitatera jende gehiena bideratzen duena. Udalak onartu berri duenaren arabera, horrela banatuko da etorbidea norabide batean zein bestean. Oinezkoentzako espaloia, bizikleta bidea, zerbitzu bidea eta bi bide garraioarendako. Horietako batean garraio publikoak lehentasuna izango du. Gaur eguneko etorbidearekiko aldaketa nagusiako honakoak dira. Egun dena aparkaleku erraiak entzen da, bizikleta eta zerbitzu bideak jarri. Dena egin nahi da nahiko modu malguan, aldaketak edo hobekuntzak eginez gero oso garestiak izan ez daitezen. EH Bildu eta Geroa Bairen botoekin onartu da plana eta mugikortasun batzorde teknikoaren onespena ere badu. Arantzadik ez dio baiezkoriko eman gobernu batzordean, baina planak hobekuntzak dituela onartu du eta berau hobetzeko lan egingo duela adierazi. Arantzadiren ustez, onartutako planaren akatsik handiena da zerbitzu publikoarentzat bakarrik izango den erreil edo biderik ez izatea, bere ustez horrela bakarrik murriztu daitezke autobus denborak. Horrela halaber, autokopuruaren trafikoa 20% gutxituko litzateke. Orain planaren parte hartze prozesua hasten da, etorbide inguruko auzokide, merkatari eta gainerako eragileen iritziak jasotzeko. Udalaren planetan irailaren amaierako proiektua idatzia egon liteke behin betiko, azaroaren amaieran lanak hasi eta 2018rako bukatua legoke. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. Zizurtzen deak eremu ez euskaldunera pasatzeko eskariaren harira Arartekoak zalantzan jarri du eta atzera pausuak ez emateko aholkatu du. Azken hitza Nafarroako parlamentuak du.
Euskararen foru legeak, Espainiako konstituzioak eta Europako hizkuntza gutxituen kartak babesten dute herriak zonaldez euskaldunetik eremu mistora pasatzea arartekoaren irudiko izan ere euskararen sustapenean laguntzen dute, ez ordea kontrako bidea, eremu mistotik ateratzea. Beraz, azken hitzan Nafarroako parlamentuak duela esan du, dena den atzera pausorik ez egiteko aholkatu du. Lauko gobernuak eskatu zion arartekoari Zizurko zendaren kasu ikertzeko eta horri erantzunez eremu mistora sartuko diren herrien kasua aztertzeko eskatu zion UPNek alartekoari. Bertze kontu bat, Iruñeko udalaren bizikletak uzteko zerbitzua bertan bera utzi du udalak enpresak arazo teknikoak izan dituelako. Iruñeko udalak bizikletak uzteko zerbitzu publikoa eperik gabe bertan bera uzteko erabakia hartu du eta zerbitzu hori eskaintzen duen enpresari bere 85 bizikletak erretiratzeko agindu dio. Era berean, hirian dauden 5 geltokietan oharrak jartzeko exigitu dio herritarrak jakinaren gainean egoteko. Enpresak arazo informatikoak izan ditu azken 6 hilabeteotan eta horrek zerbitzuan eragin du. Zerbitzua berme guztiekin martxan noiz egongo den zehazteko eskatu dio udalak enpresari. Horrez gain, udalaren talde juridikoak enpresa zigortzeko izapideak abiatzerik dagoen ala ez aztertuko du. Arazoak duela 6 hilabete inguru hasi ziren, zerbitzari informatiko aldatu zuten, baina arazo teknikoak ez ziren amaitu. Horren erakusgarri da maiatzaren 17an, 18an eta 19an bizikleta zerbitzu bertan bera geratu zela. Erabiltzaileak ere asko kexatu dira hileotan, bizikletak normaltasunez hartzen baitzituzten ere, bere tokietan usterakoan arazoak izaten zituzten. Udalaren mugikortasun zerbitzuak 5 geltokiak ikuskatu zituen eta arazoa konpondu gabe daudela egiaztatu du. Eta Hezkuntza Departamentuak aniztasunaren trataera lantzeko plan estrategikoaren zirriborroa aurkeztu dio Eskola Kontseiluari. Aniztasunaren trataeraren plan estrategikoaren ildo nagusiak aurkeztu ditu Hezkuntza Departamentuak Eskola Kontseiluan. Oraingoz zirriborroan dago plana eta datozen egunotan zirriborroan jasotzen diren lerro estrategiko bakoitzean zeresana duten agente eta ordezkariekin partekatuko da dokumentua, euren ekarpenak eta iritziak eman ditzaten eta dokumentua osatzen joan dadin. Departamentuak ekainaren amaieran egin asmo du planaren jendaurreko aurkezpena. Beraz, uda aurretik amaituko dira planak aurre ikusitako lehenengo bi urratsak. 3. aldia irailean hasiko da, alegia planaren gizarteratzea. Fase horretan aurre ikusi dira planaren difusioa, sentsibilizazioa eta hezkuntza komunitateko eragileen parte hartze prozesua, hauek ere ekarpenak egin eta plana aberastu dezaten. Eskola Kontseiluari egindako aurkezpenean azaldu denez, orain arteko lanak urte eta erdiko ibilbidea izan du eta 3 ikasturtetan zehar garatzen joan da aniztasunaren trataera lantzeko plan estrategikoa. 10,4 milioi bideratuko dituzte garuneko paralisia edo desgaitasun asko dituzten pertsonen egoitza arretarako. Nafarroako gobernuak garuneko paralisia, horren antzeko gaixotasunak eta desgaitasun asko dituzten pertsonen arreta integralerako kontratuak eguneratzeko baimena eman dio pertsonen autonomiarako eta garapenerako Nafarroako agentziako zuzendari kudeatzaileari. Aurrekontua 10,44 milioi eurokoa izan da. Diru kopuru horrekin egoitzetarako dauden 70 plazak eta eguneko zentroetarako 72 plaza finkatuko dira. Horietatik 40 egoitza plaza Carmen Aldabe egoitza kudeatuko ditu. Bestalde, Aspaze Fundazioaren Ramon y Cajal zentroak 30 egoitza plana eta eguneko zentroetarako 72 plaza kudeatuko ditu. Baimendutako bi hitzarmenei esker, 2015ko azaroan eta 2014ko martxoan Carmen Aldabe zentroarekin eta Aspaze Fundazioarekin urrenez urren desgaitasuna duten pertsonei arreta osoa emateko sinatu ziren kontratuak berritu dira. Aurrekontu horretatik 3,67 milioi 2017 urtean ordainduko dira eta gainerako 6,78 milioiak 2018 urtean izango dira. Bi kontratuak 2018ko azaroaren 30ean amaituko dira, baina urtero luza daitezke bi alderdiak ados badaude, gehienez 4 urtekoak izango dira. Orain ez dago foru komunitatean eskubide sozialetako departamentuak baimendutako bestelako zentrorik, ez eta baimena izapidetzen ere eguneko eta egoitza zentro gisa arreta emateko garuneko paralisia duten 75 urtetik beherako pertsonentzat. Beraz, ezinbestekoa da kontratua bi erakunderekin berritzea.
Eta albisteekin bukatzeko dena prest Iruña Rokerako SA, Esian, Larraiz, Gatillazo eta Zo taldeak arituko dira besteak beste maiatzaren 26an eta 27an Iruñan. Guzti antolatua dago aste honetako lehen edizioko Iruña Rokerako. Maiatzaren 26 eta 27an ospatuko da Iruñan. Arratsaldeko 3:00 irekiko dituzte ateak, baina lehenengo kontzertua 4:00 hasiko da. Ordu horretan bertan igoko dira NX taldeko kideak eszenatokira. Gatillazok arratsaldeko 7:20 du hitzordua Nafarroako hiriburuan eta Deskatok berriz gaueko 11 inguruan. Eguneko azken kontzertua Riot propagandarena izango da gaueko 12:30. Urrengo eguna ere oso potentea izango da. 3:30 ateak ireki eta 4:00 aurrera Esian, Zo, Larraiz eta Sociedad Alkoholikan bezalako taldeek astinduko dute Iruña. 2 eguneko bonoa edota eguneko sarrera eros daiteke. 2 eguneko bonoa 43,50 eurokoa da aurrez erosi ezkero eta 50 euro bertan. Eguneko sarrerak aldiz 27 euro balio ditu aurrez eta 30 bertan. Sarrerak irubebikoitza.musikaze.net atarean eros daitezke edo Infiernito, Guitar Shop eta Viajes Divertis dendetan. Maiatzak 25 gaur, ortzeguna, goazen eguneko albisteen errepasoa egitera titularrekin. Euskararen foru dekretuaren testu berria onartu du Nafarroako gobernuak. Maria Txibite berriro aurkeztuko da PSN-eko idazkari nagusi izateko. Arantzadik eta Ezkerra kontsentsu bidez erabakiak hartzeko eskatu diote Iruñako udalari. Pio 12. etorbidearen plana onartu du Iruñako udalak. Zizur zendeak euremu ez euskaldunera pasatzeko eskariaren harira arartekoak zalantzen jarri du eta atzera pausoak ez emateko aholkatu du. Azken hitza Nafarroako parlamentuarena da. Iruñeko udalaren bizikletak uzteko zerbitzua bertan bera utzi du udalak enpresak arazo teknikoak izan dituelako. Hezkuntza departamentuak aniztasunaren trataera lantzeko plan estrategikoaren zirriborroa aurkeztu dio Eskola Kontseiluari. 10,4 milioi bideratuko dituzte garuneko paralisia edo desgaitasun asko dituzten pertsonen egoitza arretarako. Dena prest Iruña Rokerako SA, Larraiz, Esian, Gatillazo eta Zo taldeak egongo dira besteak beste maiatzaren 26an eta 27an Iruñan. Eta hausi izan da dena, bertzerik ez, mila esker zuen arratagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino.
Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.